Bueno, egun guztioi, gaur Josu Astiria eta biok, hizkuntza politika berriaren oinarriak jartzeko burutu dugun barne prozesuaren kontu ematera gatoz. Dakizuen bezala, Euskal Herria Bilduren azkeneko kongresu horretako ponentzian, euskara eta euskararen biziberritzea herri honentzat estrategiko jotzen ziren arlo horietakoen artean kokatu genuen, ezta? Euskararen biziberritzeak bizi duen egoeraren inguruko diagnostiko nahiko zuzen bat egiten da ponentzia horretan, hola labur bilduz, oso laburrean esan da, hiru idea nagusi edo jasotzen dira euskarak bizi duen egoeraren inguruan ponentzia horretan, batetik esaten da, euskararen normalizazioak edo biziberritze prozesua geldiune momentu batean sartua dagoela, eta horren inguruan konsensu zabala dagoela, baina haratago esaten da baita ere, geldiune hori atzeraldi bilakatu daitekenaren zantzua gero eta agerikoagoak direla. Esaten da baita ere ponentzia horretan, hain azkar eta hainbeste aldatzen den mundu honetan, euskarari erronka kolosalak kokatzen zaizkiola parez pare, eta esaten da baita ere, estrukturala gure herriarentzat eta euskararentzat estrukturala izan den oldarraldi judizial, mediatiko, politiko, ideologiko hori zabaltzen eta intensifikatzen ari dela, ez? Horren aurrean esaten genuena zan, dagoeneko egiten ari ginala egitea etzela nahikoa, eta behar genuela eskala handiko erreakzio bat. Behar genuela hizkuntza politika berri bat, ez? Behar genitula hizkuntza politika eraldatzaileak, behar ditugula hizkuntza politika horiek eraldatuko dituzten egitura berriak, behar ditugula aurrekontu berriak, behar dugula berdintasunerako aterbe juridiko bat baita ere euskararentzat, eta behar dugula baita ere bulkada, sozial eta komunitario berri bat eraiki euskararen indarberritze fase batean sartzeko, ez? Hori dena ikusita, euskara lehen mailako auzi politiko bezala identifikatzen du Euskal Herria Bilduk, guretzako hori da, lehen mailako auzi politiko bat, eta dagokigun arduretatik, eta euskararen inguruan eta euskara biziberritzeko hizkuntza politika berri bat ere eskaintzeko, herri honi eskaintzeko dugun arduratik, euskara idazkaritzak prozesu bat hasi zuen, eta prozesu horren lehen emaitza izan duzen, 2025ko otsailaren hasieran mahai politikora eraman zen lehenengo dokumento bat, ez? Hizkuntza politika berriaren oinarriak ezartzen zituen dokumentoa eraman zuen idazkaritzak momentua horretan hegoaldeko mahai politikora, eta bertan egiten genuen euskararen egoeraren inguruko diagnostiko bat, hizkuntza politika berri horrek izan behar zituen printzipio gidariak definitzen genietuen, eta oro har, biziberritze fase hori indar berritze fase bilakatzeko estrategia bat markatzen genuen, ez? Gure jardun politiko eta instituzionala gidatu bertzuen prozesu bat, estrategia oso bat definitzen genuen, edo behintzat estrategia baten lehen oinarriak esartzen genituen. Eta hori horrela izan da, gogoratuko zerate, urtarrileko batzar orokorrean planteatu genuena zan, eskuartean behin-behineko dokumento hori eukita, dokumento hori gure komunitatearekin konpartitu nahi genuela, dokumento hori gure komunitatearekin eta adituekin osatu eta hobetu egin nahi genuela, eta horretarako barne prozesu bat hasiko genuela, ez? Barne prozesu horren helburua esan bezala zan, eskuartean genuen dokumento hori, estrategiari hobetzea, zuzentzea, zuzendu beharreko arlotan, baina bereziki helburua zen gure komunitatearekin euskarak bizi duen egoeraren inguruko irakurketa bat konpartitzea, eta gure komunitate hori, hizkuntza berriak euskarak behar duen bizi berritze prozesu horren edo indarberritze prozesu horren klabetan
artikulatu argi izatea. Hori zen, planteatzen genuen, barne prozesuarekin planteatzen genuen, helburu nagusia, barne konpaktazio ariketa bat egitea, euskerak behar duen indar berritzeari, gure indar militante eta instituzional guzti hori eskaini ahal izateko. Gauzak horrela, otsailaren 5ean, lehen dokumentu horri doikuntza batzuk eginda, mahai politikoan berretsi egin zen gure komunitatearekin konpartituko genuen dokumentuaren behin-behineko bertsio hori, eta gure komunitatearen eskura jarri genuen otsailaren 13an. Gogoratuko dezude, gaurkoa bezalako beste saio bat ere egin genuela, bai barne prozesua azalduz, eta baita dokumentuaren gako nagusiak azalduz. Eta horrekin, hausnarketarako bi bide eskaini genituen, hausnarketarako eta dokumentuari ekarpenak egiteko bi bide zabaldu genituen edo identifikatu genituen. Bat izan duzen makroeskualdetako saioena, denbora honetan otsailetik onera 12 saio egin ditugu makroeskualdetan, 239 pertsona inguruk parte hartu dute saio hoietan, eta esan beharra dago, saio hoien oso balorazio ona egin dela. Saioen balorazio bikaina egin da, ez? Jendeak eskertu egin du Euskal Herria Bilduk barne prozesu hau martxan jartzea, hau oso ondo baloratu den kontu bada, eta horrekin batera oso ondo baloratu da, euskara berriro ere lehen mailako agenda politikoan kokatzea, ezta? Eta aipatu da gainera, askotan sentitzen zen ezin egon bat edo noraezaren aurrean helduleku bat eskaini zaiola barne prozesu honen bitartez gure komunitateari, eta hori ere oso ondo baloratua izan da. Ekarpen ugari jaso ziren eskualdetan egon diren saio horietan, egia esan eztabaida nahiko sakonak eta mardulak egon dira, eta ireki genuen, dakizuenez, ekarpen telemantikoak egiteko web orri bat. Eta hor jaso ditugu 85 ekarpen, gero Josuk aipatuko ditu hoien berri emango du, ezta? Baina 85 ekarpen jaso dira, eta esan behar da baita ere, ekarpen sakonak eta mardulak izan direla, eta hemendik eskertu egin nahi dugu, ekarpen horiek egiten, jendeak hartu duen lana, mimo handiz eta sakontasuna handiz egindako ekarpenak izan dira, eta denei eskertu nahi dizuegu, eztabaida hauetan erakutsetako prestutasuna, saio hauetara etortzeko edukitako prestutasuna, eta baita ere ekarpenen maila politikoa, ezta? Horrekin batera, makroeskualdeko saioekin batera, adituekin ere eta adituekin beste saio bat egin zen, presentziala kasu horretan, 10 bat adituk parte hartu zuten, eta horre ere, aditu eta aritu hauek, dokumentuari egin beharreko zuzenketak, ekarpenak ere egin zituzken, eta horiek ere jasotzen saiatu gera. Esan bezala, ekarpen asko izan dira prozesu honetan, ekarpen horietako guztiak aztertu dira, guztiek izan dute banan-banako erantzun bat, eta, azkeneko denbora honetan, bereziki Josu eta bere taldea aritu dira, ekarpen horiek testura ekartzeko alegin horretan, ez da alegin makala izan, eta, kosta izan da, denen ekarpena jasotzea lehen etxi nahi genuelako, baina, behin azkeneko dokumentuaren azkeneko bertsioa izan da, apirilaren 23an, pasadan ostegunean, bozketara jarri genuen dokumentori, ekarpen guztiak jasotzen dituen dokumentori, bozkatzeko aukera izan dugu apirilaren 23tik 25era bitarte, eta gaur esan diezazukegu bozken 87,29arekin behin betiko dokumentu hori berretsia izan dela, hau da, hizkuntza politika berriaren oinarriak ezartzen dituen dokumentua berretsia geratu dela. Eta orain igual Josuzuk azaldu nondik nora izan diren ekarpen horiek eta nola geratu zaigun dokumentua. Nereak ongi esan duen bezala, eskertu ekarpenak egin dituzuen guztioi. Nik uste lortu dugula dokumentu aberastuago bat egitea, hori zen helburua, eta aldi berean komunitateak ere sentitzea
euskararen alorrean bazuela zer esana, ezta? Alde batetik, nabarmenduko genuke ekarpenetatik euskararen egoeraren inguruko kezkatik abiatu direla ekarpenak, baina oso modu propositibo eta oso modu eraikitzailean, aurrera begirako ikuspegi batekin eta testua aberasteko ideia batekin, eta bai, sentitu duguna da, badagoela kezka bat, ardura handiago bat, batzar batzuetan batzuen ikuspegi baikorragoak, beste batzuetan ezkorragoak, segun ze ingurunetan bizizaren, zein den zure dinamika personala, eskualdean arabera aldatu da hori, ez? Baina ikuspegi baikorra edo ikuspegi eskor horretatik ala ere, baikortasunean zeudenak, ikuspegi kritiko batetik abiatzen ziren eta ikuspegi eskor bat zutenek ere modu aktibo batean erantzuteko ideiarekin, ez? Eta uste dut oso aberasgarria izan dela alde horretatik prozesua. Nabarmendu behar da, baita ere, herri erronken inguruan eta egiten dugun eskema estrategikoaren proposamenarekin adostasun handi bat egon dela oro har, oso nolabait puntu diskordanterik edo zalantzarik, alde horretatik adostasun handi bat egon da ez, baina bai eskatu digute, behin proposamena eta eskema estrategiko bat izate importantea dela, baina aurrera begira erabakimenez jokatu behar dugula, konpromisoarekin, eta gero hori lurreratzea edo eguneroko politika instituzionaletan eta sozialetan aurrera eramatea garrantzi handia daukala eta hori kontuan hartzako, ez? Hori ere jasotzen dugu, eta gero ere badago, nolabait egoera politikoarekiko kezka bat, nolabait zuk izan dezakezu prozesu oso oindartsu bat, eta oso proposamen hon bat, baina gero hori badakigu errealitatean eramatea, bere konplexutasunak dauzkala. Baina hala ere, horri itxaron gabe, EH Bilduk bai hartzen du konpromiso bat, bere eskala instituzional guztietan eta bere militantziaren batera proiektua hizkuntza politika berrirako proposamena desplegatzekoa. Esango nuke, ekarpenei dagokionez, multzo desberdinak egin ditugu, eta ekarpen horietako asko diagnostikoari egin zaizkio, diagnostiko hobetuago bat daukagula iruditzen zaigu, alde batetik orain arteko azken 10 aldian egon den hizkuntza politikaren inguruko mugak nabarmentzeko ekarpen desente izan dira, euskara eta gaztelaniaren arteko hierarkia eta desberdintasun juridiko politikoetan gehiago nabarmentzeko ere ekarpenak ere izan dira diagnostiko horretan, eta gero hizkuntza gaitasuna, ezagutzaren inguruko ñabardurak, eta ezagutza handia zegoen jendea etorri da, ez? Eta hor ñabardura ugari jaso ditugu, ez? Nik uste dut diagnostikoan hori jasotzen dela, ez? Gero bazegoen, hasierako txostenean, diagnostikotik eskema estrategikorako nolabaiteko jauzi bat, ikuspegi bat azaltzen genuen, ez? Euskara berdintasunean, eskubide osoz eta plaza guztietan bizi behartzela, baina agian horrek bai eskatzen zuen garapen handiago bat, eta hori eskatu zaigu, eta saiatu gara hori hobeto lantzen, gero azalduko dugana, ez? Euskara Euskal Herriko hizkuntza nazionalaren ideia dela, berdintasuna nola ulertzen dugun, eskema estrategiko horren azpian zenolako ideia eta zenolako balioak dauden, hori denak ere garatzen saiatu gara. Eta gero bestalde, ideia bat ere nabarmendu da, euskararen aldeko kontzientzia politiko-ideologikoan ere indar gehiago egitearena, eta hori nabarmentzekoarena, eta azken dokumentuan hori, nik uste dut hori modu sakonagoan landuta dagoena. Eta azkenik, ekarpen zehatzugari ere jaso ditugu, ildo estrategikoetan, eta proposamen batzuk oso zehatzak ziren, eta lurreratze programatikorako sartuko ditugu, baina beste batzuk bai sartu ditugu, lanbide heziketaren garrantzia, Euskal Herriko Unibertsitate Publikoak duen trakzio ahalmena, hizkuntzaren transmisioak duen garrantzia, holako elementu batzuk agian ez zeuden behar beste ongi zehaztuta, eta horiek ere beste ildo estrategiko batzuk ere sartu ditugu, eta uste dugu, dokumentu, esan bezala dokumentua berrestuago bat geratzen dela. Enaiz diagnostikoan gehiegi sartuko, nik uste hori nahiko publituta oso landuta daukagula, dokumentuan ere hor dago,
hemen egon dire ekarpen garrantzitsuenak eta bueno, horiek lantzen saiatuko gara, eta saiatuko naiz aurrera begira zenolako estrategiarekin eta zenolako eskemarekin geratzen zaigun proposamena. Eta horretarako bost puntu aipatuko ditut, bat euskara dela Euskal Herriko hizkuntza nazionalaren ideia, bigarrena hizkuntza politika berri horren oinarriak eta printzipio gidariak zeintzu diren, zegako berri eta ze ardatz planteatzen ditugun, herri erronkak eta norabidetzea eta gobernantza berri baterako irizpideak. Aurreko saioetan ere hauek plantatu ditugu, baina hemen badaude nolabait aldaketa batzuk edo sakontze esparru batzuk. Alde batetik, eta oso modu esplizituan esaten dugu euskara dela gure hizkuntza nazionala, euskara da Euskal Herritar guztion eta Euskal Herriaren hizkuntza nazionala, eta euskaratik eta euskaraz ardaztuko den Euskal Herria eleaniztun bat desio dugula, aipatzen dugu, ez? Eta horretarako jauzi kualitatibo bat eman beharra dagoela, Euskal Herritarrak euskaraz eroso bizi daitezen eta euskarak Europako gainontzeko estatuetan hizkuntza ofizialek duten berdintasunezko estatus juridiko, politiko eta soziolinguistikoa ere izateko. Hori izango litzateke gure bizioa edo hori bilatzen dugu azken finean aurrera begira, ez? Euskaraztik eta euskaraz ardaztuko den Euskal Herri eleaniztun bat. Horretarako bide horretan uste dugu euskarak bizi behar duela berdintasunean eskubide osoz eta plaza guztietan, eta horretarako hori ongi ulertzeko 3 balio garrantzitsu ezarri ditugu, eta bat da ekitatea. Hau da, berdintasunak ez du esan nahi hizkuntza guztiak, persona guztiak, kolektibo guztiak berdin tratatu behar direnik, baizik eta desberdintasun egoeran dagoen horri dena behar duen guztia eman behar zaiola berdintasunera iristeko, egoera desberdinan dagoen horri politika desberdinak eraman behar zaiola, eta hori printzipio ekitatibo bada, eta horrekin ere euskarak espazio hegemonikoak edo nagusitasunezkoak behar dituela, bere erreprodukzio soziala ere bermatzeko. Euskara nagusi izango den espazioak behar dituela. Bigarrena da, hizkuntza justiziaren edo justizia linguistikoaren ideia, hau da, azkenean bilatzen duguna da hizkuntzen eta hiztunon arteko harreman desorekatuak orekatzea. Hau da, justiziazko proiektu bada bilatzen duguna, azken finean. Eta hirugarrenik, hizkuntza eskubideak aitortu, errespetatu egin behar direla, eta eskubide kolektiboak ere badirela. Eta hizkuntza eskubide bat errespetatzen ez denean, gure duintasunari eragiten diola. Gure duintasuna ere urraturik geratzen dela, ez bakarrik persona baizela, baizik eta herri bezala. Eta edonorekin, edonoiz, eta edonon euskaraz hitz egiteko eskubide individual eta kolektibo hori bururaino aurrera eraman behar dugula. Eta horretarako euskararen ezagutzaren edapen unibertsalean aurrera egitea funtsezkoa dela. Eta horregatik diogu, euskararen aldeko borroka berdintasunaren eta justiziaren aldeko borroka bat dela, demokratizazioan aurrera egiteko eta aniztasunaren aldeko borroka bat dela, eta azkenean bilatzen duguna da, hierarkia, desberdintasun eta injustizia linguistikoekin amaitzea. Eta euskarak behar dituela ere, plaza berriak, plaza zahar eta berriak, hau da, hezkuntzatik, aisialditik pasata, adimen artifizialaren eremuetaraino, euskarak bizi behar duela eta bertan euskaraz bizitzeko aukera izan behar dugula. Eta azkenean, bilatzen duguna da finean, euskararen normalizaziorako ekintza positiboen konpentsazio marko bat. Hizkuntza politika berri hau gehiatuko duten balioen artean 6 printzipio gidari zehaztu ditugu, eta bada hizkuntza politika berriak izan behar duela unibertsala eta kohesionatzailea, Euskal Herritar guztiei bideratutako hizkuntza politika izan behar duela, eta Euskal Herritar orori eskaini behar zaiola eta eman behar zaiola aukera euskara ezagutzeko,
eta euskara komunitatean txertatu eta bidaide izateko erraminta bat ere izan behar duela. Izan behar duela kooperatiboa eta ekintzailea, hau da, administrazioaren trakzio ahalmena eta euskalgintzaren gaitasun soziala, bulkada sozial hori uztartu behar dituela biak aldi berean ekiteko, eta gero administrazioak bere ahalmen ekintzaile hori ere baliatu behar dela. Izan behar duela eraginkorra, eta jakintza zientifiko eta soziolinguistiko guztiak ematen dizkigun ekarpen horiek baliatu behar ditugula, eta politika publikoek eskaintzen dituzten metodologia aurreratu guztiak eta plangintzak eta neurri betearazleak ere ezarri behar ditugula. Zeharlerrokoa, ze hizkuntza politika arlo guztiek egiten dute, nahiz eta pentsatu hizkuntza politika egiten ez dutela. Hizkuntza politika eremu guztietatik egiten da, politika ekonomikoa, politika teknologikoa, politika kulturalak, politika sozialak aurrera ematen ditugunean ere hizkuntza politika egiten ari gara. Lurraldeen araberako begirada duena, hau da, estrategia eta norabidetze bat badago, baina ondoren lurreratzea lurralde bakoitzaren eta eskualde bakoitzaren araberako eta begiradarekin egin behar dela, eta berdintzalea ere izan behar duela. Hau da, ikuspegi intersekzionala ere hizkuntza politika berri honetan txertatu behar dugula. Kontuan hartu beharreko hainbat gako ere uste dut garrantzitsuak direla aipatzea, eta alde batetik hemen badago gure planteamenduan badude bost gako uste dugu kontuan hartu beharrekoak direla, eta lehen gakoa da badagoela begirada aldaketa bat, marko aldaketa bat, orain arte ezagutza eta erabileraren arteko ikuspegi horretan hedatu izan dena, ez eta euskalgintzaren barruan baziren ahots ugari eta aditu askok txillardegik bezala beste ikuspegi batzuk ere bazaukatenak. Ez da orain arte nagusi izan den ikuspegia izan da, ezagutzatik erabilerarako jetxiera hori hiztunak ezkenukelako nahi besteko motivazioa eta txikimendua hori izan da nolait irakurketa simple bat egiteagatik, baina irakurketa nagusia, eta azkeneko ikarketek esaten digute dagoen gaitasuna ikusita eta euskaraz mintzatzeko ditugun harreman eta ditugun aukerak ikusirik euskararen erabilera altua dela, eta euskaldunok oroar euskaraz hitz egiteko aukera dugunean euskaraz hitz egiten dugula. Eta horrek eskatzen du beste begirada bat, horrek eskatzen du politiketan zentratutako begirada bat, ez bakarrik hiztunarengan, baizik eta politiketan jartzea eta eremu sozialak euskalduntzeko bete behar eta behar horretan begirada jarri behar dugula, ez? Eta politika publikoak, politika letra larriz aurrera eman behar dugula. Bigarrenik, oso kontziente izan behar dugu zen nolako gizarteetara goazen, ze gizarte digital, teknologizatuetara goazen, esfera soziala nola ari den eraldatzen, beraz, ongi jakin behar dugu euskara non izango den hegemoniko edo nagusitasunezko aukerak nun izango dituen eta nun egin beharko ditugun politika lehiakorragoak edo narratiba propioekin kuidatu beharrekoak, eta hor badago planteamendu bat egiten duguna. Hirugarrenik euskarak izan behar duela irisgarria eta bidaide, hau da, euskal herritar orori aukera eman behar diogula inongo oztopori gabe euskara ikasteko. Kontzientzia politiko ideologikoa ere indartu behar dugula, hau izango delako prozesu aurrera eramateko erregai simboliko garrantzitsuena, eta gaur egun arkitektura juridikoa, eta egunotan nabarmen geratzen ari den bezala, zaharkitua dagoela eta estatus juridiko berri bat eta gaurkotu bat behar dugula. Hau da, euskarak izan behar duela beharrezkoa, izan behar duela erabilgarria, eta izan behar duela irisgarria. Eta ardatzei begira, baude 3 elementu, orain arteko hizkuntza politikaren irakurketatik eraldaketa bat eskatzen dutenak. Eta bada politika publikoen garrantzia, orain arte uste dugu hizkuntza politika alorrean, politika publikoen erraminta kutxa eta aukera guztiak ez direla behar bezala baliatu, eta horrek ez du kentzen eremu sozialetik eta gizarte antolatutik lan egin behar ez denik kontrara,
alor hori ere indartu behar da, baina hizkuntza politika berriaren ardatz nagusitako izan behar da hizkuntza politika eta politika publikoek eskaintzen dituzten aukera guztiak sendotasunez baliatzea. Beste ardatzetako bada, orain arte, askatasun, nolabait izan daiteke, askatasun individualetan oinarritutako paradigma bat egon dela, eta hori izan da nolabait hizkuntza ereduetan egon den eredu hori, non hizkuntzen araberako banaketa bat egon den, eta uste dugu euskara eremu tronkal ardatz eta kohesionatzaile izango den konjunzio eredu batera joan behar dugula, hau da, norbanok euskalduntzetik eremuak ere euskalduntzera joan behar dugun ikuspegi batera joan behar daukagula, hau da, paradigma edo dimensio individuala eta dimensio eta hizkuntzaren dimensio soziala uztartu behar direla, eta azkenik euskara hizkuntza nazionala balin bada, bere izaeraren, hizkuntza nazional baten izaeraren garapen juridiko osoa planteatu behar dugula, eta lehentasunezko eta erabilera normaleko esparruak planteatu behar ditugula, eta horretarako garapen juridiko berriak behar ditugula. Azken finean, norbanakoen euskalduntzean oinarritutako eremu paradigma batetik, nolabait euskara ardatz izango den eredu batera, pasatzen ari gara. Eta hemen dago nolabait gako nagusietako bat proposamen honetan. Eta amaitzen joateko, azalduko dizuet, zenolako eskema estrategiko planteatzen dugun gure dokumentuan, eta azkenik zenolako gobernantza irizpideak ezarri nahi ditugu. Baina utzi azu trago bat hartzen. Txostenaren horrian daukazu eskema estrategiko bat, eta uste dut hor nahiko ondo azalduta geratzen dela. Eta uste dut gaina batzarretan eta oso ondo baloratu den zerbait izan da. Bai, ezta. Eta hor planteatzen ditugu bost herri erronka eta modu jakin batean antolatu. Antolaketa badago hemen, hobeto ulertzeko, honek prozesu hau edo eskema hau dinamikoa izango da, baina uste dugu erraz ulertarazteko eskema bat dela, ez? Eta oinarrian planteatzen duguna da, edo erdigunean lehen herri erronka, ez? Eta lehen herri erronka da euskararen ezagutzaren edapen unibertsalean aurrera egitea eta hizkuntza gaitasuna handitzea. Azken finean zer nahi dugu egin hemen? Euskararen zorua igo. Geroz eta euskal herritar gehiago izatea, euskaldunak izatea, hori da bilatzen duguna, hizkuntza gaitasun eren bere dimensio guztietan euskaraz hoben moldatuko diren herritarrak, eta horrek emango digu aukera euskaldun gehiagorekin, herritar gehiagorekin euskaraz hitz egiten. Eta hori da funtsezko elementu bat, gainera datozen hamarkadetan izango duen gizarteari begira uste dugu garrantzia handi eman behar zaiola. Eta horretarako 3 ildo estrategiko gehiago planteatzen ditugu, baina bai indarra egingo dugu 3 esparrutan. Alde batetik, euskara ikasteko eskubide subjektiboa eta euskaraz ikasteko nahikoa denbora izango duen planteamendu legegile bat egin behar dela uste dugu. Oda, euskara ezagutzeko eskubidea daukagu, baina hori euskara ikasteko eskubide subjektibo bezala aitortu beharra dagoela, eta lehen esan dudan bezala, herritar bakar bat geratu ez dadien herri honetan euskara ikasi gabe, eta horretarako denboraren alorra uste dugu oso importantea dela, eta hor badago planteamendu sendo bat. Bigarrena izango litzateke D ereduaren eraldaketa bat egin behar dugula. Ikusten dugu gaur egunean zenolako mugak dituen eta hiztun oso aktiboak aurrera eramateko murgiltze ereduaren eraldaketa bat behar dugula. Kompetentzia komunikatiboak, baina motivazionalak, soziolinguistikoak, gozamenekoak,
kontuan hartuko dituena. Eta azkenik harrera hizkuntza handi bat antolatu behar dugula, ez? Harrera prozesuekin txertatuta, baina gurekin bizitzera, guregana bizitzera datozenek hasieratik euskararen presentzia izan dezaten eta euskara eskaini diezaiegun lehen momentutik. Komunitatean txertatzeko eta beren bizialdian aurrera egiteko ezinbesteko erreminta bat izango delako. Beraz, erdigunean euskararen zorua igo, ez. Bigarren herri erronka litzateke eta lehen aipatu ditudan gakoetan lotuta dago. Hau da, gertuko ehun komunitarioa eta botere formala, benetako botere formala, botere performatiboa dugun eremu horietan izate euskara nagusi. Eta horretarako plaza berriak sortu eta hiztunak trinkotzeko espazioak lirateke. Eta hemen bi apostu estrategiko sendo egiten ditugu, eta bada 0-16 bitarteko aisialdi antolatu euskara hutsez izatea, eta hori lotua egongo litzateke gertuko komunitate horrekin, eta ereduaren eraldaketarekin estuki loturik dagoen eremu bat litzateke. Gainera 0-16 bitarteko herritarren aurreta gazten ia uneko euskalduna da, beraz baldintza soziolinguistikoak ematen dira horretarako, eta bestetik administrazioaren atala. Administrazio euskaldun eta eragile bat behar dugula, eta administrazioaren almen guztiak baliatu behar ditugula administrazioa euskalduntzeko, eragile izateko, baina bere ingurua ere euskalduntzeko. Eta bi espazio soziofuntzional horietan euskara nagusitasunezko espazio batera eramo bagenu uste dugu urratsa handi bat emango genukela. Eta gero baude beste espazio batzuk, nolabait lurralde politikekin edo gehiago loturikoak, eta bat izango litzateke arnasgunentzako berariazko lurralde estrategia bat behar dugula, eta hor UEMarekin, UEMak sekulako lan egiten ari da, eta UEMaren lurralde estrategiaren baitan elkarlanean jarraitu behar dugu, eta orain hasiko dira hori zehazten, eta uste dugu hori ekarri beharko dugula ona. Eta ondoren legoke hiriguneen eta espazio urbanoen esparrua. Hau asko atera da ere batzarretan, eta hiriguneak euskalduntzeko eta euskaldun asko bizi dira hirigunetan, baina askotan sakabanaturik, ez? Horretarako dentsitate gune berriak, proiektu berriak, egitasmo berritzaileak planteatu beharko ditugu, dentsitate gune horiek sortzeko, eta ez hori bakarrik, baizik eta euskara ikasten ari diren eta hiriguneetan bizi denek ere espazioak izan ditzaten, ezagutu duten hori, ikasten ari diren hori ere erabiltzeko. Eta azkenik enpresa eta merkatalgune eta oinarrizko zerbitzuak ematen dituzten enpresetan bete beharrak ezartzen ere hasi behar dugula, eta hizkuntza eskubideak eta beraien enpresa bezala eta oinarrizko zerbitzuak eskaintzen dituzten enpresa eta entidade bezala duten erantzukizun soziala ere martxan jarri ditzaten. Beraz, lehenengo erronka euskaren zorua igo, bigarren geruza izango litzateke gertuko ehun komunitarioan eta botere formala dugun horietan euskara nagusitasunezko leku bat hartzea, eta hirugarren geruza izango litzateke nolabait aurrera begira euskarak duen behar duen azpiegitura, hizkuntza azpiegitura berri hori eraikitzea, ez? Aipatu izan dugu 21. mendeko arantzazu bat behar genduela, edo euskara batuak bere garaian, 60. hamarkadan izan zuen bilakera, eta euskara batuak ekarri zuen euskara zientzian, irakaskuntzan, eremu estrategikoetan, hedabideetan zabalpena ekartzea, ez? Gaur egungo gizarte teknologiko digital honetan zein izango litzateke 21. mendeko euskara batu hori, ez? Guk planteamendu bat egin dugu hemen, eta alde batetik euskarazko kultur sistemaren, kultur langileen egonkortasuna eta kultur irizpideak ezarri behar direla uste dugu. Bestetik uste dugu EITB-ren trakzioa eta EITB-ek bere estatutuetan eta bere oinarrietan dagoen printzipioetan indar egin behar dela, eta komunikazio sistema autozentratu bat ere
sortu behar dugula. Adimen artifizialean potentzia teknologiko bat izateko aukerak ditugula, eta hizkuntza gutxiagotu askorentzat ere eredu izan gaitezkela, eta bertan daukagun ezagutza soziolinguistikoa eta teknologia uztartuz interbentzio esparru berriak iriki daitezkela, eta azkenik ikusentzunezkoen eremuan edukien handitze esponentzial bat planteatu behar dugula, eta hor baditugu eredu interesgarriak adiez Katalunian egiten ari direna. Laugarren herri erronka litzateke espazio guztionen nolabait erregaia, eta hizkuntzarekiko atxikimenduan motivazioan indarra egin behar da, eta esparru horretan, baina baita ere euskararen aldeko kontzientzia politiko eta ideologikoan, eta orain bat hildo finkatu ditugu. Honek emango lioke azpitik erregaia, eta gero hau guztia aurrera eramateko garbi dago gure ustez, orain arteko arkitektura juridikoa zaharkitua geratu dela, gaurkotu beharra dagoela, beste estatus juridiko berri bat behar dugula, alde batetik berdintasunezko estatus batera iristeko, beste hizkuntza ofizialek dituzten aukerak izateko eremu juridikoan, baina aldi berean gizartea asko aldatu delako, eta behar dugulako arkitektura juridiko bat euskerak 21. mendean behar dituen politika publikoak segurtasun osoz aurrera eramateko. Eta horretarako, aurrera begira euskararen legean aldaketak egin beharko dira, eaen zonifikazioarekin amaitzeko bidea egin behar dugu, Nafarroan ere euskara berezko hizkuntza ofiziala izan dadin, estatus berrian ere euskarak bere lekua izan behar du berezko hizkuntza eta hizkuntza nazional batek dituen potentzialia guztiak erabiliz, eta beste esparru eta beste eskala instituzional juridikoetan ere, bai Europan, bai Estatuan, han ere lan egin beharko dugu, eta hor baude hildo batzuk, eskala instituzional guztietan, euskararen oinarrizko kanpo base hori ere igotzeko. Hauxe izango litzateke labur bilduz planteatzen dugun eskema, dokumentuan askoz modu xeagoan dago azalduta, beraz, gonbidatzen zaituztegu ongi irakurri eta eta gu guzti honekin, egia esan barne prozesu honen oso valorazio positiboa egiten dugu, ez? Barne prozesuak beti dira konplexuak, bere zailtasunak ere badituzte, baina oro har guk uste dugu oso valorazio positiboa egiteko moduan gaudela, ez? Batetik, eta pixkat gure buruari markatzen genizkion helburuak aztertuta, iruditzen zaigulako kapazak izan gerala gure komunitateari euskarak bizi duen egoeraren inguruko diagnostiko zehatz bat eta aterrizatu bat helarazteko, eta zentzu horretan pixkat euskarareak bizi duen egoeraren larritasunaren edo momentuaren, larritasunaren kontzientzia hori zabaltzeko edo aktibatzeko gai izan garela uste dugu. Uste dugu jendeak oso ondo ulertu duela garai hauen larritasuna eta egoeraren larritasuna, eta horrek ahalbidetu egiten du nolabait guk prozesu honekin bilatzen genuen helburuetako bat, eta zan nolabait euskalgintzak aktibatu nahi duen pizkunde horretara, gure indar militante eta instituzional guztia eraman alizatea, eta horrekin ere pizkunde horri erregai hori eskaini alizatea. Uste dut hori maila handi batean lortu degula, eta badugula komunitate bat oso kontziente dana euskarak bizi duen egoera larria dela eta behar duela bestelako hizkuntza politika bat, eta behar duela baita ere leheno aipatzen genuen bulkada sozial eta komunitario hori, eta zentzu horretan uste dugu badugula komunitate bat aktibatu
eta aktibatua eta aktibatuko dena pizkunde horren klabetan, ez? Eta hori, oso positiboa den zerbait bezala baloratzen dugu, eta gainera, espreski aipatzen da makroeskualdetan egindako balorazio horretan, sumatzen zan nora ez batean, helduleku bat ere eskaini diela barne prozesu honek eta planteamendu honekin edo estrategia honekin planteatzen den guztiarekin, eta uste dut horrek ere, ahalbidetu egiten duela, nolabait aktibazio hori, esperantza terminoetan burutu ahal izatea, eta hori ere oso importantea da. Eta bigarren arrazoi bat ere badugu, balorazio oso positibo bat egiteko, eta da, prozesu honen fase honetan dugulako eskuartean dokumentu bat aberastua izan dena, ekarpen oso interesgarriak jaso dituna, baina haratago nolabait kohesio handia sortzen duena, ez? Bozken 97%rekin izan da onartua, baina gainera ekarpen asko eta mardulak izan ditugu, ez? Eta horrekin, uste dugu, estrategia, barne prozesu hau iragarri genuenean, gogoratzen naiz, aipatzen genuela, eskuartean bagenuela gure jardun politiko eta instituzionala bideratzeko nolabaiteko estrategia bat, baina orain dugu estrategia sendo, konpartitu eta kohesionatzaile bat, eta esango nuke hori ere oso importantea den zerbait dela, eta uste berriz ere eskerrak eman behar dizkiogula, bai makroeskualdetako ariketa horietan parte hartu duten denei ekarpen eskerrak eman nahi dizkiogu, eztabaida oso interesanteak izan du direlako, eta batzutan ez da erretxa, arratsaldeko 6 olako kontu potolokin aritzea, eta eztabaida oso interesanteak izan du dira, ekarpenak egin dituzten guzti horiei, aditu diren guzti horiei, ze gainera, esango nuke, Josuk ere aipatzen zuen, baina oso jarrera eraikitzailearekin parte hartu izan du jendeak, baina gainera eskuzabaltasun handiarekin ere parte hartu izan du jendeak, ez? Eta, gero bakoitzarekin hitz egiterakoan, eta, ekarpena nola jaso, nola ez jaso, jasota ote zegoen, horrela jaso behar den, beste modu batean jaso behar den, prozesu horretan ere eskuzabaltasun handia sumatu delako, eta jendeak oso jarrera positiboa izan duelako zentzu horretan. Beraz, horregatik ere, eskerrak, bai beren ekarpenak webgunearen bitartez egin dituzten guzti horiei, eta baita ere, aditu eta arituei, bere jakinduriaren zati bat gurekin konpartitzeko prestutasun hori izan dutelako. Eta orain zer, ez? Eta orain hemendik aurrera zer, Josuk aipatu bezala, hemendik aurrera geratzen zaiguna da, ekarpenetan, jaso ditugun ekarpen horien lehenengo partean aipatzen zen gauzetako bat, ez? Eta da, orain estrategia bat izan da, gure komunitatea aktibatua izan da, orain dagokiguna da, estrategia hori garatzea, estrategia hori zehaztea, eta estrategia hori lurreratzea, eta batez ere, gaitasuna dugun leku guzti horietan, estrategia hori aurrera eraman ahal izatea, ez? Beraz, hori izango litzateke hemendik aurrera, gure lan ildoa, gure ahalegina, eta bereziki gure konpromisoa.